jotzen ez duela kukuzarrak. Zerbait esan nahi duen seinale. Bai, merienda hartzeko ordua dela. Ez. 80 minutuen atzera kontua hasi dela dio. Nola? Baina ez duzu esan musoko lagunak hemen bertan bizita egiteko aukera dugula. Ba, 80 egun beharrean, 80 minuturekin aski! Ez du guantzeko astiri, bai. guantzen! Bai! Itoiz, maleta, bai! Bai! Osondo! Bai! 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 Begira, hemen daude munduko arropa! Baina jakin aldaiteke zerten hori zarete, eh? Bai, bidaia hasi behar dugu, irten atera gabe! Urdine! Adi erlojuari! Guari itzulia 80 minututan emango diogu! Zara eta merienda? Ez dago jartzeko aztiri! Paspartu, dena prest behar dugu bidaiarako! Bai, jarri gaitezen martxan! Jarri zue, atzerako kontak eta martxan! Iru, bi, bat, eta merienda... Guazze! Ya lo creo, pero tú seguro. Iré aquí, dice,